Makabearrak bigarren liburutik. Egun haietan, Judasek, Israelgo buruzariak, gudarien artean zilarrezko 2000 txanponbildurik, Jerusalemera bidali zituen bekatuen barkamenerako oparia eskain zezaten. Jator eta prestu jokatu zuen piztuera baitzuen gogoan. Izan ere, eroritako gudarien piztuera itxaron izan ez balu, alferrikakoa eta zentzugabea izango zen hildakoen alde otoitz egitea. Baina zintzo hiltzen direnek sari bikaina izango dutela uste baitzuen, asmo santua eta ederra izan zen hura. Horregatik, eskaini zuen hilen aldeko barkamen oparia, beren pekatuetatik libre gera zitezen. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesu Kristoren ebangelioa San Markosen liburutik. Eguerdian, ilundu egin zuen urbira osoan hirurak arte. Hiruretan, Jesusek oihu handiz esan zuen: Eloi, Eloi, lema sabaktani. Hau da, ene jainko, zergatik utzi nauzu. Hau entzutean, han zeuden batzuek esan zuten: Eliasi deika ari duk. Orduan batek, laizterka joan, belaki bat ozpinetan busti eta kainabera bati muturrean erantziz, edatera eman zion esanez: Egon, ea datorkion Elias gurutzetik jaistera. Baina Jesusek deiadar handia eginez azken arnasa eman zuen. Orduan, santutegiko oihala erdiz erdi urratu zen. Goitik beheraino aurrean zegoen erromatar reuntariak nola hil zen ikustean esan zuen: benetan jainkoaren semea zen gizon hau. Jaunak esana. Evangelioan Jesusek bi gisatako ondasunak bereizten ditu. Alde batetik mundu hontako ondasunak eta bestetik goikoak edo zerukoak edo ondasun sobrenaturalak aipatzen ditu ere Jesusek. Eta gainera berak animatzen gaitu batez ere bigarren horiek bilatzera, estimatzera. Ez bakarrik, ohartzen gera, Jesusek mundu hontako ondasunak ere estimatzen zituela. Izadia, mendia, itsasoa, jainkoak egindako guztia ona dela erakusten digu Jesusek, eta estimatzea eta zaintzea ere gauza ederra. Baita ere beste mundu hontako ondasunak Jesusek ez digu esaten txarrak direnik edo ondasun materialak onak ez direnik, olakorik ez digu esaten, onak dira. Jainkoak emandako opariak, bizia, osasuna, ondasun eta bestelako ondasun material guztiak ere onak dira. Baina Jesusek nola bake erakutsi nahi digu ez ditugula lehenengo tokian jarri behar edo beste gainetikan jarri behar mundu hontako ondasunak pasatzen baitira.
bukatzen baitira, ez baitira betirako. Horregatik, berak nolabait gonbidatzen gaitu goiko beste ondasun horiek bilatzera. Esaten digu, sitsak jaten ez dituen ondasun horiek, zerukoak, maitasuna, fedea, itxaropena, kaliberezko ekintzak gonbidatzen gaitu zeruan gure altxor hori edukitzera, gure altxor hori gero eta handiagoa eginaraztera. Hortara gonbidatzen gaitu Jesusek. Jakinik eta guk ere ulertezagun horiek bai direla betilerekoak. Horiek bai dutela bestelako mundu ontako gora beretan da ez direnak desagertzen. Hoxe da, Jesusek ulertzen egina gainera, bi gisatako ondasunak nola bat ere elkar lotuta daude. Halako harreman istua dukate bien artean. Hau da, mundu ontako gauzak zainduz, maitatuz, modu zuzenean erabiliz, baita ere zerukoak irabazten bai ditugu. Gaurkoan, justo despeditzea tokatu zaigu honetan, gure begirada hangoian jartzen dugu. Egin gaituen jangoikoarengan. Jakinik gure existentzia, gure izaera, ez dela zentzurik gabeko kasualidade huts bat, baizik eta jangoiko on batek egin gaituelako hemen gaude munduan, gure bizia, gure existentzia, berak ez berak eman digulako maite gaituelako. Eta errealitate hori eta batez ere Jesusen gana daukagun fedea altxor oso handi bat bezala ikusi dugu. Justok ere bazuen altxor hori. Fedeko gizona izan da, elizan parte hartu izan duena, eta fede hori betiereko ondasun horiek zeruko gordailu hori maite izan du, estimatu izan du, bizidan edo bizitudan garai guzti honetan. Gaurkoan, despeditzen ari gara honetan, eta beti saiatzen gara eskarranez despeditzen gure aurretik joan diren guztiak, eta haien bizitzan eskaini duten, eman diguten guzti hori bihotzean ordez, baita ere altxor handi bat bezala, beste otoitz bat egiten dugu baita ere bere alde, jangoikoari, eman dezaion betiereko bizia, eraman dezan goiko zerura. Hain zuzen ere, badakigu gure mundu ontako bizitzaldia mugatu dela, bukatzen dela, ez dela betierekoa. Eta horregatik eskatzen dugu jangoikoari eman dezaiola betiereko bizi hori. Eman dezaiola erabateko zoriontasuna berak nahi duen bezala. Fedearen bidez ezagutu zuena, oain egon dadila bere ondoan arpegi-zarpegi jangoikoa ikusiz. Gure hildakoekiko harremana ez da erabat eriotzarekin bukatzen, aldatzen da. Horregatik hoxe da gure konfiantza. Jangoiko onak, jangoiko errukitsuak justo gure anaiari emango diola betiereko zoriontasun hori zeruan bere ondoan, berak handik gure alde egin dezagun.
Gogoan izango da, guztian zaldadurik dagoen zure eliza. Eramazu gaitasun zua. Leo gure gaitazentuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin, eta elizezen guztiekin batean. Eta bere izan dagoa forma bizteko eusko gainera, landu gure euskotiak, usto eta gure gako guztiak, hartzazu zerri hortik den aldi. Errotik zakizkitu horret, guztio betiko bizitza egotzi dezan. Hakotu batera hau dira doazkoa. Arezena, Jesusan duekin.
familiaren izenean, eta parrokiaren izenean, eskerrik asko honean ezagiten guztioi, familiaren esanetan laguntzera, justo gure